Argiaren podcastak. Peio Zubiriaren eskutik, Neturbil. Errauste planten jabeak aurkezten dutela teknologia hau, inkluso klimarentzako onuragarria bezala. Hau da, honek karbono isuriak gutxitzen laguntzen du. Eta argumentazio hori, asko sartu da, baita agintari politikoetan eta planifikatzaileetan ere. Alderantziz pentsatzen duten mugimendu sozial eta aditu asko, lan handia egin behar izaten dute, azpian dagoen erakustea. Baina, horietako batzuen lekukotasuna dira. Egunon, Peio? Kaixo, egunon, Eneritz. Bueno, astero Neturbili egiten diogun txoko honetan, gaur klima aldaketaz hitz egingo duzu, ezta? Bai, irailaren 27an dago mundu osoan deituta klimaren aldeko mobilizazio handi bat, eta aparte mobilizazioa, badakigu, momentu honetan dagoen gai nagusietakoa dela munduan, edo bestela esan da beste gai nagusi guztiak baldintzatzen eta blaitzen dituen arazoa. Klima aldaketa, beste modu bat egual esan beharko genukena da, lurra planetaren bizi ahalmenaren murriztea edo endekatzea. Orduan, horren inguruan, heldu daiteke berriz ere artikulu bat egiteko klima aldaketari buruz, edo heldu mutur batetik, eta heldu diogu erraustegien aldetik, ze justu hemen Euskal Herrian bizi dugun gaietako batekin bat ere sartzen dela gotartean, eta biak oso estu kruzatzen dira. Ba, azalde guzu pixka nola lotzen diren erraustegiak eta klima aldaketa, artikulua meintza nola uztartzen dituzun? Gertatu da igual, artikuluaren bidea segituz, zabaldu edo iritsi dela gure ganaino, justu gure antipodatan Zeelanda Berrian gertatzen ari dan gatazka bat. Eta gatazka hori da, han ere, errauste planta bat nahi dute antolatu, eta dabiltza, hango esan nahi dut, Westland deitzen den mendebaldeko kostaldean. Eta horra, eta dabiltza, 2005-etik, jira eta buelta, batek ez du nahi, eta besteak nahi du, eta hola. Eta bueno, gertatzen dira kasualidade batzuk, eta da, kasualmente, gure antipodatan dagoen proiektori, daramala, justu Gipuzkoan erraustegia eraikitzen ari den konpainia berak. Urbaserrek, esan nahi baita, enpresa txinatar batek, eta Taijink izeneko enpresak. Eta bueno, horren inguruan hango periodista batek, Joan Carroll izeneko batek, egin du oso jarraipen ona, nire asko gustatu zait, Joan Carrollek idatzituen kronikak irakurtzea, eta bide batez esan da, Neturbil sarean, interneten ikusten duenak, lotura guztiek hor dauzka, eta hor arkituko ditu artikulu originalak, eta ikusiko du gatazka berezi horren, eta esaten dian gauzen kontakizun interesari bat. Eta Carrollek dio bere artikulu batean, zuk aipatzen duzun bezala, erraustegi proposamenak ez dituela konbentzituko mendebaldeko kostako herritarrak, ez? Berak kontatzen du justu artikulu hori, berak idatzi du artikulu sail bat, segitu du urratxe zurratx, eta bera egonda bilkura batean, nun aurreneko herri batean proiektu atzera erori ondoren, beste herri batean eraman dute. Izena oso izen berezia du, pentsatzen dute Jokitiki. Eta horren Jokitiki izango da izen aborigenen bat pentsatzen dut. Eta horren hor egin dute bilkura publiko bat, eta etorri da, hango esango nuke, gure GHK-aren parekide bat, hango mankomunitateko gizon bat, esplikatzea zer den. Eta, berak esan du, ez ez, baina lehen zabaldu den zurrumur hori txinoak ideala, eta ez txinoak ez, txinoak. Baina guain, proiektu hau Europarra nadez duzera ikusi txinoekin. Gauza bera da, da Urbaser txinoena dela. Eta erakutsi du bideo bat, eta atentzioa ikusi den, eta bideo horrek aipatzen zuen,
justu Urbaserren beste erraustegi bat, Mallorcakoa, Tirmen erraustegia. De la incineración se desprenden unos gases calientes que generan vapor y energía eléctrica. Argia internetetik segitu uzkero, hor ikusi daiteke 14 minutuko bideo hori, bideo propagandistiko bat. Ta erakutsi intzien hori, beira, Mallorcan, hau da, potentzia turistiko badan Mallorcan, nola ari diren, nola diren funtzionatzen erraustegi batekin. Eta ez hori bakarrik. Ara, milioika turista joaten dira, ez Mallorcara, incineradorara. Eta kazdariak publikatu egiten du talkoan, baino handik aste betera, berak egiten du bere ikerketa lana, eta tartean deitzen du, eta Mallorcakoak ja ez dira usartzen esatea milioika turista juten dira, da esaten dute, ez, bueno, 12.000 lagun etortzen dira, ez, egile esan turistak ez dia eskoletako gaztetxoak, etola. Eta, bueno, hori kuriosoa da, eta hori nolabait esplikatzeko, edo lotzen dugu argian, nolabait erraustegiarekin eta kutsa tzailenak diren konpainia guztiek egiten nahi dian mistifikazio edo mozorrotze lan hori, ez da, hau da, Gipuzkoako errauste plantak esate baterako, ba, kudeatuko du, Ekondakin Energia y Medio Ambiente izeneko, zera, enpresa batek, ez, eta aipatu dugun Mallorcako erraustegiak, da, Tirme Parke de Teknologias Ambientales, da, kasualmente, ba, Gipuzkoan ere, ba, zubietan, hain garbia izango mendan lekuri izango da, ingurumen gunea, eta horrengo da, klimaren aldaketaren Gipuzkoako fundazioa. Eta hola, dihua dena, eta gero, ja, dena borobiltzen duna da, nola deitzen da, Gipuzkoa eta Bizkaia eta Arabako, EAEko, industriarik kutsatzaileenek daukaten patronala, pues deitzen da, Aklima. Pero bueno, hori da. Mozorrotu nahi dute ez. Bueno, hori da artikuluan esplikatzen dena. Eta gero, bueno, mozorrotze horren barruan, ba, pixka bat gertatu da, bueno, nolabait, badago beste jende bat, benetan, interesatua klimaren aldaketarekin, eta tokatu zaiona errausketaren gaia aztertu beharra, ba, beren kalte ezkezkatuta, eta horiek egin dute, nolabait, erraustegiek erabiltzen duten argumentazio horren desmontaketa alegina, hori da. Eta azaltzen duzu artikuluan hauek zer dioten? Bai, bueno, azkenean gertatzen dena da, justu orain Bilbon egongo da datorren astean, ez urrengoan edo, urri hasieran egongo da munduko errauste planten patronalaren batzar bat. Eta hor ere, dena klima da eta ekonomia zirkularra, kasu honetan jarri diote izena, ekonomia zirkularra eta zuzertan ari zera. Eta horren da, 1200 aditu ekarriko dituzte mundu osotik, eta horren azpian dagoena da, nolabait, errauste planten jabeak aurkezten dutela teknologia hau, inkluso klimarentzako onuragarria bezala. Hau da, honek karbono isuriak gutxitzen laguntzen du. Eta argumentazio hori, bueno, asko sartu da, baita agintari politikoetan eta planifikatzaileetan ere. Eta alderantziz pentsatzen duten mugimendu sozial eta aditu asko, lan handia egin behar izaten dute, eta azkenen ez duten lortzen, azpian dagoen erakustea. Baina, bueno, horietako batzuen lekukotasuna dira gu bildu ditugunak. Oso ondo. Bai. Eta, bueno, nabalik mezu, aurreatzen dizut, hor gu bildu dugun dokumentua da, Estatu Batuetan, bueno, bi dokumentu batez ere, bata da Inglaterran dagoen erraustegien kontrako koordinadorarena. Eta gero badago Estatu Batuetan beste bat deitzen dena energiazko justizia aldarrikatzen duena. Eta horiek egin duten nolabait azterketa erakusteko azkenen kontabilitatea nola faltsutzen den. Hau da, nola da posible zuk esatea karbono isuriak aurreztu egiten dituzula, alderantzizko egiten duzunean. Eta esaten dute oso gauza deigarri bat, eta da, errauste plantek sortzen duten karbonoa eta kutsadura oroar, bi terdi aldiz handiagoa da, gu hainbeste deitoratzen ditugun ikatz zentralaren baino. Orduan, bueno, nik uste merezi duela honek mahai gainean egotea, zen eta momentu honetan ari gara klima aldaketaren inguruan ikusten alakoxe beroaldi eta interesantea da, beroaldi hori ikustea.
Baina beroaldi hori ez baldin badago oinarrituta, ba, benetan gauzak bere lekuan jarri eta bere izenez deitzeaz, pues pasatuko da beroaldia eta egongo gara hemendik hiru hilabetera berdin-berdin. Orduan, aldortatik, pues, bueno, hori da alegin bat gai handi hori, klimaren aldaketaren gai hori, erraustegien ataletik heltzen. Oso, no? Ba, klima aldaketa bezalako gai orokor bati puntu zehatzago batetik begiratu diogu, eta erraustegien enpresei mozorroak entzen saiatu. Eskerrik asko, Peio Zubiria. Eta eskerrik asko entzulei, gure rollo pixkat aguantatzeagatik. Oso, no? Urrengo astera arte. Vale, aio.